Naiz irratian, bigarren kafea. Egun on guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Ordu gutxi falta dira korrikaren amaierarako. Igandean agur esango diegu edizio honi. Hori bai, agur esan aurretik mezua deskubrituko dugu. Euskararen aldeko ekimen honek une hunkigarri ugari oparitu dizkigu beste behin. Eta ez izot gezorrik esango, amaiera gerturatzen ari dela jakiteak, pena puntu bat ematen dit. Arratian jendetza dabil korrika, aprobetxatu ditzagun beraz, azken egunak. Eskura hori ere bagara, sorgin baten azken kanta itoizko kaletan. Zer euskara beraz bagara, maixux eta erramunen herrian. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutik mendebaldera. Korrika bezalakorik ez dago, baina historian euskararen aldeko ekimen ugari egon dira, gogoratzeko modukoak gainera. Horietako bat gaurko egunez gertatu zen eta zuekin elkarbanatu nahi dugu. Gaurko egunez 1976ko martxoaren 27an 24 orduak euskaraz izeneko ekimena egin zuten zenbait irratik Donostiako Anoetako belodromoan, non 24 orduko euskarazko irratsaio bat eskaini zuten. Parte hartzaile guztiek euskaraz hitz egin zuten, Julio Caro Barojak eta Jorge Oteizak izan ezik. Ekimenaren atzean Jose Mari Iriondo, Jose Mari Otermin, Jose Ramon Beloki, Carmelo Otaegi, Txaro Arteaga, Iñaki Zubizarreta eta Nikolas Aldai egon ziren beste batzuen artean. Euskal Herrian euskaraz, nahi du hitz eta jolaz, lan eta bizi euskaraz eta hortaragoaz. Bada garaia noiz baita izan, uda hori galedo irabaz. Zabala bideak eta aireak, gure hizkuntza gara dezan aranaz. Egin ahal izateko Gobernu Espainolak argitaratutako hizkuntza regionalen dekretua zelakoan oinarritu ziren. Eliza Katolikoaren babesarekin Donostiako, Iruñeko eta Bilboko herri irratiek egin zuten ekimena. Euskalduntzeari eta alfabetatzeari, poesiari, folkloreari, komunikabidei, ekonomiari, arantzadi eta ikerketari, margolariei, eskulturagilei, liburuen argitaletxeei, antzerkiei, novela eta saiakerei, bertsolariei, kantariei eta diskoetxeei buruz aritu ziren besteak beste egindako 13 mahai inguru desberdinetan. Pentsa Euskaltzaindiaren bilera eman zuten zuzenean eta bilera hartako esaldi bat ekarri nahi izan dugu gurera. Irratiak baditu bere muga eta uleziak, entzun egiten da, ez ikus. Hala ere, belarriak gizonarengan badu indar ere kemen. Eta askotan ikusten ez dena, ikus ez daitekeena irratiak etxera daramazu. Hitzak belarriz ezartzen dizkizu. Horrek garrantzi handia duela nabari da, zalantzarik gabe. Irratitik teika, munduko bazter guztietara, musikak astindu dezake, hiritarri osoak. Irratitik teika, gizakiaren bihotzetara, abestiek behingo zalatzen dute gure miseria. Jardunaldiari amaiera emateko Donostiako Anoetako belodromoan une hartako euskal kantaren abeslari eta talde garrantzitsuenek kontzertu erraldoia egin zuten. Jean-Michel Bedaxagar, Benito Lertxundi, Xavier Lete, Lourdes Iriondo, Peio Hospital, Pancho Akarrere, Mikel Laboa, Gorka Nor, Ibai Rekondo, Gonzal Mendibil, Lupe Artzeanaiak,
Belodromoa jendez gainezka zegoen bai eraikinaren barnean eta baita kanpoan ere. Eta Jose Mari Iriondo kazetariak honela deskribatu zuen eguna. Ahotsak.eus ekimenerako. Orduak euskaraz, lehenengo hor idea hori gehiena landu zuena Jose Ramon Beloki izan zen. Jose Ramon Beloki izan zen horren aita nagusia. Eta zan, alegia, euskara utzian emititu zitekeela demostratu nahia. Eta jakina, egun hartan egintzan programazioa euskara utzian ez dago egiterik urte osoan. Baina egin genuen egintzan alegin handi bat. Eta horren inguruan daude 1000 anedota. Esate bateko 24 ordu euskaraz egin zian, 24 orduetatik erderaz egintzan bakarra. Diario Hablado de Radio Nacional, ordu bitartako, eta Diario Hablado de Radio Nacional 10 eta bi elkarrizketa, Julio Caro Barojak egindakoa eta Oteizak egindakoa. Horiek gaztelera dotorien egin zian horiek. Gaineako dena euskaraz egintzan. Eta hori jaialdi eder batekin amaitu zen, jaialdia, pentsatu belodromoan, Anoetako belodromoan, kanpoan jende gehiago gelditu zen, barruan zegoen baino, asko zen. Eta kanpoko jendearen tartien beste zeuden grisak orduan eta grisak azken aldian. Tira, belodromoa aipatu duzu, belodromoak telesforo montzon ekartzen dit gogora. Eta ara hemen telesforo aipatzen duen gertakari bat. 1981 martxoaren 27an Jose Antonio Agirre lehendakariaren gorpua Euskal Herrira ekarri zuten. Don Iban Eloizuneko elizan egin zioten hileta eta beia telesforo montzon eta Maria Josefa Gonuzaren etxean egin zuten, jendetza pasatzen bertatik. Ego Euskal Herrian ere hainbat izan ziren, egun hartan lehendakari erbesteratuaren omenez egindako hileta elizkizunak. Donostian 8.000 lagun bildu ziren poliziaren begiradapean. Eta Sestaon, elizkizunera joan ziren batzuk, kara alsola bestera behartu zituzten Frankoren guardiek. Bere omenez, Donostiako Urgulmendien ikurrina paratu zuten xingola beltzarekin. Gernikako arbola da bedenkatua, Euskaldunen artean guztiz maitatua. Gernikako arbola da bedenkatua, Euskaldunen artean guztiz maitatua. Eman da zabalzazu munduan frutua, adoratzen zaitugu arbola santua. Eman da zabalzazu munduan frutua, adoratzen zaitugu. Xingola beltz gehiago beharko ditugu, gaurko efemerideak ilun xamarra dira eta. Gaurko egunez, 1954ko martxoaren 27an, Angelu eta Miarretze bonbardatu zituzten hegazkin estatu batuarrek. Bonben xedea, nazien kontrolpeko azpiegiturak eta batez ere Parmako aireportua suntsitzea ziren. 150 zibil hil zituzten ordea, 250 zauritu eta 375 etxe suntsitu. 1940ko ekainaz geroztik Ipar Euskal Herria bitan zatituta geratu zen. Don Iban Egarazitik gora nazien menpeko lurraldea zen eta behera bitxiko erregimen kolaborazionista frantziarraren menpekoa. 1942ko azaroan Alemaniak Frantziako estatu osoa okupatu zuen, eta ondoren etorri zena ondo ezagutzen dugu. Geroztik hor nabil, arantzetan dantzan, ezinezko amets sortzaile. Urrezko txampon bat eman gogo nuke, sorgin bat bilakadaneri. Ezina egikor aldatzeko aina, gezurra bihurtzeko egi. Zer delona edo zerrote den txarra, jakin beharko nukelarik. Sumendi gainean. Eta beste bat, gaurko egunez 1961 Boluetako krimena izan zen. Javier Batarrita Elespuru hil zuen Espainiako Guardia Zibilak errepideko kontrol batean. Etako kidea zelakoan nahastuta buruan tiroa eman eta ondoren beste 58 tiroz josi zuten. Auto berean zijoan Martin Ballesteros larri zauritu zuten.
Garaiko agintari frankistek zoritxarreko istripu izendatu zuten gertakaria, eta ez zuten inoiz inor zigortu. Boluetako krimena gisa bataiatuta geratu da jende askoren oroimenean. Espetxetan naiz segadetan, ustekabeko tiroketetan, eraitxiak eroriak. Minak ezaldu mine materik, nori egiten dio kalterik. Aritzaren memoria mendira eraman zaitu. Gertakari hauek guztiak aipatutak gaurko saioari hasiera emateko moduan gaude, zein da eguneko menua? Josune Belez de Mendizabal izango dugu gurean eta sortzailearekin badakizue gai asko lantzen ditugula minutu gutxitan. Eta antzerkiaren nazioarteko eguna da. Ekimen ugari izango ditugu gure herri eta hirietan eta urtero bezala Donostia antzerki saria emango da gaur. Honen atzean daudenekin eta aurtengo irabazleekin hitz egingo dugu. Nahi Alkorta ere gurean izango da, sexu eta ugalkortasun eskubideen inguruan ariko gara berarekin. Eta arte estenikon agenda ere prestatu dizuete. Noski! Entzuleok gaur martxoak 27 ditu eta ostirala da gure kafe makinean martxan eta gure hemen prest hurrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Ongi etorri guztioi bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok Oiana Maritorenagen egunon. Egunon. Eta zuekin Goiuri Ezeiza Arandi egunon. Egunon. Izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1154 du, martxoak 27, goizak 10 eta 20 minutu eta guen mentxe 3 urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Ongi etorri guztioi, bigarren kafean zarete, naiz irratian. Erabaki nuen, tinko eta fermoki, ez zizaidala gertatuko. Maitasun saretan, ez nintzela berriz, uste gabean eroriko. Gaurko sarreran entzun dugu Añedu Alde eta kantu honek pixet gogoarekin utzi nau eta erabaki dut gaurko saioa gogoaren baitanekin abiatzea. Geroztik hor nabil, arantzetan dantzan, ezinezko amets sortzaile. Urrezko txampon bat emango. Eta maite duten tartearekin abiatuko dugu gaurkoa, hemen gure txatean bota dute. Egunon, gora ostirala eta gora oporrak. Hombre, porrak, guk oraindik oporrik ez daukagu. Zuk bai gorkak igual, ja, dauka, erromatarren zu bizar horietako bat, akueduktua.
Gaur antzerki eguna antzerkia egiten dugunok ere, ze poza horrelako egunetan. Edita Brokosek egun hon, nire maite duta da, asteburun lana eta festa. Bueno, denetarik gaur antzerkia ikustera, noa, bihar korrika grabatzera, plan borobiak dauzka hemen gorkak, dantzan 56koa. Eta nik ere dantza egin dut sofatik, oporretan sofan guentzuten kafe hartzen, Arabili. eta dantzan zu baino beto dagoena, oso ondo dago gorka. Pasatzen zait gogoaren baitan. Geroak zer dakar ez dut. Zein da zure maite dut hoiena? Aipatu inbarko dutez gaur antzerkiaren nazioarteko eguna izanik, asko maite dudala, ez? Antzerkia eta batez ere antzerkiak gizartea eraldatzeko duen gaitasun hori naiz eta batzuetan agian ez dugun ikusten edo jende askok ikusi nahi ez duen. Baina ez nentorren maite dut horrekin beste batekin entorren eta maite dut ez batekin ere bai. Maite dut antzerkia aipatu dudan bezala eta antzerkia egiten dugun taldea, ez? Nik uste dut antzerkiare ekipoan egiten dela eta aste honetan eduki dut aukera errodaje txikitxo batean egotekoa eta berriz ere sentitu dut ekipo sentsazio hori errodajeetan antzerkia baino askoz ere handiagoa izaten da, ez? Ekipoa edo atzean dagoen jendea eta uste dut ahaztu egiten ditugula batzuetan, ez? Eta denon artean sortzen direla gauza horiek guztiak eta uste dut hori aipatu behar dela. Maite dut talde sentimendu hori, akaso nire beste lan batzuetan sentitzen ez dudana, ez? Irakasle gisa adibidez gutxiago bakarrik sentitzen zara, ez? Zentzu batean, baina gustatzen zait talde horren parte sentitzea. Badago maite dute zare pixkat honekin lotua eta da azken aldian, primeran plataformarako euskal ekoizpen asko sortzen ari dira, ez? Telesaia asko, atal gutxi dituzten telesaiak, eta oso pozgarria iruditzen zait hori, eta egin beharreko zerbait. Baina badago ratzean zerbait euskal produkzioak, euskal ekoizpenak dira, baina gero joaten zara rodajera eta gaztelera hitz egiten da. Eta hor uste dut badagoela zerbait landu beharrekoa, agian esleipenak egiten direnean baldintza bat izan beharko litzateke nire ustez pixkat garbiagoa ere euskera bermatzea eta ni errodaje honetan lantaldearekin egon naiz zoratzen, iruditu zait kriston lantaldea, leku ezberdinetako jendea zegoen eta oso profesionalak eta oso gustura, baina egia da lana ezin euskeraz egitea, hemengo euskaraz ekoizten duen etxe batentzat edo emititzen duen etxe batentzat gogorra egiten zaidala aldi berean. Aktorea jakina euskalduna ginen, baina ez dakit beste departamenturik ote zegoen, guztiz euskaraz egiten zuena. Esango nuke askotan gaztelera hutsean egiten zutela. Zuzendariare euskaraz, bai, baina bestetan ez eta zoragarria ona eta iru zaizkit eta zoriondu ditut berain lanagatik asko. Baina ezin euskaraz errodatzea hemen eta berentzat gogorra iten zait oraindik eta uste dut ekoizpen guztietan gertatzen dela eta ez dakit hori nola zaindu beharko litzateken edo nola uste dut bermatu. Erabat ados oianak ekarritako analisiarekin edo iritzi maite dut horrekin gorkak eskatu digu jartzeko muganen berriena eta hoxe da geratzen dena. Berrieta zurekin Begieta arnasten Goiuri Zeizarandia, zein da zure maite duta? Gaur goizean, esnatu nahi izanean, nuen lagun talde bateko WhatsApp taldean, lagun batek, Julenek bidali duela Tokixaren bideoklip berri bat, No Margin, Part 1, bizu, izaneko bideoklipa, eta non ikusten dugun bideoklip horretan, Frankoren garaian, euskerak jasandako jazarpena agertzen dela. Eta bueno,
Nik egia esan ez nuen espero ez, horrelako, bideoklipean Tokixaren musika berriaren bideoklipean, horrelakoak ikusiko genituenik, eta horrez gain baita ere, bera Rubiko jokalariak ere agertzen dire, eta izu bideoklip politia iruditu zait, eta horixe, ekarri nahi nizuen zuei. Nere maite dut ez dakit zer den. Atzo Gasteizen jo genuen, Izaskun Arrue kulturgunean, bai postal kolekzionistak eta baita esan ezinek entzulea konturatuko zen, egun hauetan nire hotxa ez dagoela bere onenean, baina bereziki kantatzeko oso gogorra egin zitzaidan atzoko kontzertua, agian inoiz eman dudan kontzerturik gogorrena izan zen, eta ziurrenik entzuleak nik sentitu nuenaren oso euneko txiki bat sentitu edo igarriko zuen, baina oso sentsazio ezerosoa da, pixkat min fisikoaren mugan kantatzen ari zarenean, zure seno paranasalak buruan dozkagun kantatzeko espazio txoiek munkiz beterik daudenean, eta zure hotxak ez duenen tokia topatzen, eta are gehiago, eta hauen nuen inoiz imaginatu, zure burua entzuten ez duzunean, zen mukiek horrer eragiten dute, eta are gehiago eragiten dute kantatzen ari zarenean. Alegia, zure hotxak nolabait okupatzen du hor barruan espazio bat, eta gutxi dagoenean, entzumenak hori nolabait galdu egiten du. Beraz, kontzertu oso ezerosoa izan zen, kostazitzaidan asko egotea, egon behar nuen tokian, nolabait oholtza baten aurrean kontzertu bat defenditzen, eta egia esan Janire Arantzabek kantatzen duen, eta kantatzen dugun bezala esan ezinekin, nuen jakin hobetu egiten, baina zegoena eman genuen, eta izu, horrekin aurrera egin genuen. Baina benetan... Lengo iziren lekuetan. Segi, Goiuri. Mokiak ditu oso durrean. Oso daizea, Piskak egin nahizu? Ez, eta beharrezkoa. Seguro, ez da beharrezkoa. Aizue, bagoaz korrikarekin bat egitera, maiteutak amaituta. Goizeko 10:30 minutu azken egunero Garazi Castaño lankidearekin aritu gara nolabait bat egiten, korrikaren buruarekin, korrikaren azken ordukoarekin, non zebiltzan eta zertan zebiltzan, baina ingurumari horretan ere ibili da gure lankide Zaloa Badiola, eta gaur poliki korrika agurtzen ari den horretan berarekin ere bat egin nahi genuen. Zaloa Badiola, egunon eta ongi etorri Bigarren Kafera. Zer modu zaude? Triste dago Zaloa, Goiuri. Nabari zaio, Ulertzen dut. Ulergarria da. Zaloa, triste ez dago, baina bateria aurreztu eta optimizatu behar duena Garazi Castaño lankide da. Beraz, geratu orguen zuten eta Garazirekin bat egingo dugu, segituan gara zurekin bueltan, Zaloa. Garazi Castaño, egunon, zuri ere.
Bai, garazi, entzuten ari gara, entzuten genuen norbait oiuka eta usten genuen audio hori sartu nahi zenuela, edo bera entzutea nahi zenuela, baina, bueno, txipi-txapa. Badirudi konexioak galtzen ari garela une honetan gure lankide Garazi Kastainorekin. Bueno, zoritxarrez egoerak hauek dira, arratia bere izenak ondo adirazten duen bezalaxe baiara bat da, arratia bat da, eta bertan estaldurak justu xamarrean harrapatu gaitu oraintxe, baina entzuleok gauzat esango dizuegu. Norbaitek powerbank kargatu bat oparitzen badio Garazi Kastaino lankidari korrikako furgoneta horretan, guk bialiko diogu bigarren kafeko opari bat. Eta powerbanka noski itzuliko diogu, Powerbanka itzuliko diogu. Baina powerbank hori itzultzerekin batera, bigarren kafeko euskal kultura set bat oparituko diogu. Garaz, eri ginen kontzatzen entzulei norbaitek powerbank kargatu bat oparitzen badizu, gero guk powerbank hori itzuliko diogula eta bigarren kafetik opari bat bialiko diogula. Badazpada, ea sortea dagoen. Ez dugu lortzen bat egitea Garazi Kastainorekin, Zaloa badiola telefonaren bestaldean daukagu, ez dakit Zaloak entzuten gaituen. Zaloa, egunon berriro? Zalantzarik gabe. Zalantzarik gabe. Aizu, Zaloa, ari da Garazi kontatzen, zein, uste dut Garazi entzuten genuela berriro, baina ez dakit askorako entzungo dugun, edo tira, Zaloarekin jarraituko dugu, eta Garazik estaldura gonkortzen dela ikusten baldin badu, bat egin dezala, edo sar dadila gure gainetik, inongo arazorik gabe, baina Zaloa, aipatzen genuen logistikoki, ez dakit, bateriak kargatu, kazetarien alteko elkarlana, egun oso ederrak, egun gogorrak, intentsitatea handiko egunak, nolabait, korrika jarraitzen aritu zareten guztiontzat, eta era berean logistikoki konplexu xamarrak ere bai.
Baizu, agurtu horretik Saloa galdetu nahi dizugu, ez dakit, momentu bat eskatzea gehiagitxu izango da, beraz, podium bat eskatuko dizugu, azken aste honetan, azken egun hauetan bizitakotik, ze hiru momentu nabarmenduko zenituzken guretzat. Ez da galdera erreza, baina hortxe botako dizut, nolabait, zure momentuen podiuma edo zein izan den korrika honetan zehar. Aizu, Saloa, eskertzen dizugu guretzat tartetxo hau hartzea. Hau da kazetaritza entzuleok, eta egia esan oso eskertuta hemen bigarren kafetik, Garazi Kastainolan kideak egunero, gaur Saloa Badiolak, Joara Izpuru bat hor tartean nolabait lan tekniko hori bideratzen, korrikaren burutik Donostiako estudio zentraletara, eta handik Tolosako bigarren kafearen gure estudiaino helarazteko, eta egia esan den kontatzen hasita entzungo zenuten hor, Saloa Badiola gidatzen doala Donostiara, kazetaritzak horrelako tempoak eta abiadurak dakartza, baina kazetaritza ere bada gidatzen zoazen bitartean, eta noski segurtasun neurriekin, eta manos libres delako horrekin arituta, kontatzea zer izan den korrika. Beraz, behonde izuela, Garazi eta Saloa, eta ea datorren asteleno asteartean, oporrak hartu horretik, gurekin bigarren kafean, korrikaren, ez dakit, gora bera guzti hauek, lasaiago eta kontatzeko kafetxo bat hartu dezakegun. Eskerrik asko, Saloa. Hamaika bat egiten dute urrunago joateko. Entzuleo goizeko 10:43 minutu, segituan 10:44 izango dira, den esaten hasita, eta gu bagoaz Gasteiz aldera, gaur korrika Gasteiz ere zeharkatuko du, eta atzo gu Gasteizen ibili ginen, beraz, zer esango dizuegu, gustora egingo dugula segituan saltoa, Josune Belez de Mendizabal eta be soinuak entzuteko. Ni eta zuetan ni, bat eta bat gara-garabi, guazen korrika marrei zerika, bat eta bat amekasitan, ni eta zuetan ni, bat eta bat bigara-garabi, guazen korrika marrei zerika, bat eta bat amekasitan ni euskara. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Josune Belez de Mendizabal Gasteizetik gurekin ere zuzenean, egunon? Entzuten gaituzu, Josune? Bai, hemen txenago, egunon danoi.
Egunon, besoinuak zuekin, hementxe naiz irratian. Berriak dira horiek, ala, zapatillak. Zapatillak. Bai, zapatillak propio estrenatu ditut. Ja, hau telekoaria. Eta zurea guapoa dauz. Ja, nirea konberitu zizkidaten urte betetzean, eta bai, oso erosoak dira, de perrito. Bai, ojo geho, galderak ingo izkizuetela zapatillan inguruan, importantea da. Ja, bilatu beharko diogu vuelta kulturari, zapatilla, horreko zerbait. Odei Arregi, Ane Guevara, Eiara Irazuzta, Idoia Tapia, ni neu ere, esertokian eta etxeko Gilzandra Maite Aizburua. Zapatiletan, bai, 6 emakume sortzaileok etxeko giroan. Oholtza, etxeko egongela balitz bezala, horrela agurtu ditugu biak. Baina zebi, nortzuk, aber. Bueno, bai, batetik Zurrunbilo, Euskarazko Arte Eszenikoen 11. edizioa, eta bestetik Antzerkiaren nazioarteko eguna, bezperaz, izan da ere. Izaskun arruen izan da topaketa. Itxoin barkatu. Ez, izan zen, atzo, bai, baina oraindik apenas gau loaldi bat besterik pasa ez den ordu eskaseko tarte honetan, ekitaldiaren oihartzuna entzun dezaket nere bebarruan. Kafeaz ordi daztu izena du kantuak, bigarren diskoan dago eta mendik gertu grabatu genuen Mikel Urdangarien etxean bere hautsa, pixatola, ez dakit. Gehiegi abisatu gabe eta bapatean... Gehiegi abisatu gabe audio hau ere lapurtu atzo, eta, bueno, soinuak izeneko tarte honetan soinuak baino postalak kolekzionatuko banitu, atzoko maienguruaren irudiak musika kutsu hau izango luke, eta akaso euskeraz mintzatuko litzatekeen Fernando Pessoaren doinu portugesa ere izango luke harritzeraino hizketaldiak. Nola esaten da portugesez bat biru? Itxoin, bai bakite. 1, 2, 3. Hoixe, bai. Edu Zelaietak bizi berritu zuen Pessoa 21. mendera ekarriz gu harritzeko. Eta Eiara Irazuztak jarri zion atzo ahotsa. Eiara zapatiletan, Pessoa enago oso ziur. Zapatiletan ez, baina etxeko giroan bai agertu da Kristina Rosenbinge abeslari, konpositore eta idazlea Gasteizen antolatutako Melomaniak zikloan. Musikaz eta bizitzaz mintzatu da, baita mainstream etzarenean zein zaila den irauteaz, txas eta desagertzen zara. No soy más que tú, tu fantasía, tantas veces soñaste que se hizo realidad, pero lo que tú no sabías es que los sueños no se pueden dominar. No crees que me ves cruzar la pared, anochece se aparezco a tu lado, quieres ir tras de mí. 1987an grabatutako kantak bizirik dirau uda horretan 11 urte betetzear zeukan neskatilaren baitan, eta ordutik Kristina abizen luzea oskatu ezinik bizirik dirau beste motatako talde kanta proiektuak aurrera eramanez, aurreritziei aurre eginez. Hablar de la frustración de tener que luchar contra los prejuicios en la industria musical, cosa que yo he hecho casi, hasta ahora mismo. Creo que básicamente en realidad mi carrera se puede definir en base a qué perjuicio he tenido que luchar contra cuál en cada momento. 30 urteko ibilbidea jasotzen du abeslari errubia ikoniko honek debut izeneko liburuan, eta bertan ere azaldu du txiste txar bat balitz bezala, zer gertatzen den New Yorken pertsona beltz batek eta hile luzea horia duen emakumeak taxi bat eskatzen dutenean. Y entonces Steve se adelantó unos pasos para coger un taxi, levantó la mano y los taxis pasaron de largo porque era negro. Y entonces, aunque iba vestido infinitamente mejor que yo, entonces se escondieron los dos chicos detrás de un buzón, levanté yo la mano y a mí me paró el taxi porque las rubias no son peligrosas. Esto no está en el libro, pero se acaba de contar la anécdota, es que Zenbat Kristina, zenbat etxeko zapatilak, zenbat sortzaile, langile beltz eta rubioak, zenbat eskailera daude eta nun kokatzen gaituzte. Martxoak 17 galderei erantzuna emateko eguna.
Antzerkiaren nazioarteko eguna den honetan, banoa korrikan, oi bezala, presaka beste nonbaitera, seguruenik ensaio batera, testua bidetik edo kaletik zoratuta banengo bezala errepasatuz. A ber, zer moz dena, maravilla, pasada, de masa, super, la hostia. Vale, venga, badaukat, jazta. Bueno, presaka gaur ez, hobe gaur korrikan banoa. Edo badator, gauez ailegatuko da eta Gasteiza Euskararen aldeko lasterketa. Ni orain txas eta banoa. Beti ere soinu gehiagorekin bueltatzeko asmoz. Hurrengor arte! Eta nik hemendik maite dut ekstra bat gaurkoan, Josune Belezen Mendizabal eta Ane Gebarari, atzo beraien 1000 eginkizunen eta egin beharren artean, tartetxo bat atera zutelako korrika iakara iritsi, gu pixka bat ikusi, kontzertu ostean besarka labana eman, eta euren bizizekin jarraitzeko. Eta egia esan, txapo, ole zuek, Ane Gebara, Josune Belez de Mendizabal, muxo ondi bat, les bobe-bobetarrentzat, eta zui ontzat, Eta nola Zango juri? Nona faldu zenuten? Iaka kulturguneak duen tabernan bertan. Egia da, hasiera batean, ordutegi aldetik etzekitela ziur, baina jende da isente gontzen, eta, guk traste guztiak jaso, egia da, dendena kontatzen hasita izaskun arrue kulturguneak dituela gauza on pilo bat, eta gauza bakarra hori pixka txarra. Eta da, ibilgailuak usteko lekurik ez dagoela, edo udalak ez duela albidetzen ibilgailuakan kulturetxean ustea, eta horrek logistikoki sortzen du, gauzak jetxi, furgoneta parkin batera eraman, itzuli, bukatzerakoan gauza deskargatu, igogailu txiki batean zehar jetxi, eskaileratatik joan kotxe bila, logistikoki ez da espaziorik erosuena. Ez dago horrela kanpokaldean, espazio asko duen ez dakit zonalde batean, bere xarma du baita. Askotan gertatzen da. Eta, horrek egiten du pixka logistika zaildu eta ordutegiak ere asko lausotu. Azkenean, guatzu 3etan abietu ginen, eta falostean goizeko ordu bat aterdietan itzuli ginen. Pixka nolabait jendeak ere ulertezan kontzertu bat, ez dela ikusten diren, ez dakit, 70 minutu horiek, edo atzo 3etan traste guziak kargatu, eta goizeko ordu batak arte, ez dakit zenbat ordu duazen 10 edo 11 ordu dira, ez da? Konduak atera. Edo no, izan daiteken orden, ez da oso urrun gelditzen, ez da oso aparete, leku hori non dagoen, baldakizun onden. Amaterraren leku bat ari gara entzuten, datorren astean gurekin izango dira elkarrezketa akustikoan, eta hurrengo 2 minutuak eurak entzuten egingo ditugu entzuleok. Topatuko baituzu benetako bidea, zaudenean pentsatu beti egon zarela, zu baizara leku hori daramazu barnean, badaleku bat non dena atseginta libre, leku bat non edo non izan daiteken orden, ez da oso urrun gelditzen, zauden tokirik hau berde, leku hori non dagoen, badakizun onden. Zeu zara zu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.
esareko minori baretzeko Eta entzuleok, elkarrezeta akustikoetan, aste honetan izan direnek, Malko taldekoak eta antxe Minmugak diskoa aurkeztu ziguten, eta diskontako 0-11 kantuare gure sareetan entzun gai duzue, entrevista akustikoan, gure entrevista setetik, gure set akustikoan, egin zuten bertsio berezi horrekin. Gainera dena kontatzen hasita kamiseta pare bat oparitu ziguten, eta nik atzu estrenatu nuen. Ostirala da eta guke arte eszenikoen agendari ere begira jarri nahi dugu entzuleok eta Oiana Maritorena genberen eskutik egingo dugu bidaia hori. Aipatu dugu Izaskun Arrue kulturgunea, baina Euskal Herrian bestien bat antzoki ere badaude eta hoien inguruan ariko gara edo behintzat hoietan datozen egunetan hortik hasita ikusgai dituzuen inguruan. Gaur antzerkiaren nazioarteko eguna izan ikusten nabaritu iten dela eta programazio, nahiko zabala dagoela. Kandida eskeniko da Ordiziko herri antzokian arratsaldeko 8 eta bertan ere Amazo, Miren Gaztañaga eta Mikel Martínez izango ditugu aktore. Bibaso Batur, geuretik sortutako proiektuetako bat, musika beharrin eskeniko dute gaur atxaldeko 8 eta mentxe Tolosako Leidorren 8 trajea antzeslana izango da ikusgai. Zerbait sartu zai begian lana ere, Elorrioko Arriolantzen antzokian eskiniko da 8 hau ere geuretik sortuak ekimenean sortutako lana da, eta hurrengo geltokia berrizko kulturretxean atxaldeko 8. Itzuli ziren, itzulera lanarekin deiabu taldekoak eta gaur Victoria Eugenia antzokian izango ditugu 7:00 eta gero hitz egingo dugu bertako Urko Rekondorekin. Magmamia Bea Egiazabalen lana Errekaldeko udaltegian eskeniko da atxaldeko 7:00 eta kolapsoa berriz Sopelako kulturgunean izango dugu gaur 8:00 eta bihar Donostiko Lugaritz kulturretxean atxaldeko 7:00. Eta escape room lana ikusteko aukera izango dugu gaur Elgoibarko antzokian 7:00 oso sarrera gutxi geratzen dira, baina biharko badaude. Bihar Uharten izango gara ordu berean 7:00, beraz, horra hurbildu zaitezkete. Eta dantza ere badugu, naiz eta gaur antzerkiaren nazioarteko eguna izan, jakina arte eszenikoen barruan dantza ere programatzen da. Hasta el último baile, hemen izan genuen bere protagonistetako bat, Leioako kultur leioan eskeniko du Eba Guerreroren konpainiak 8:30 lana, eta 40. bidegurutzea berriz, 40 urteen inguruan ere bueltaka, ez dakit lan bat baino gehiago daude dantzaren arloan adina edo lantzen dutenak, eta Irungo liburutegian eskiniko da 8:00. Martires lana berriz Sestaoko musika eskolan ikusgai izango dugu gaur 7:30 eta Mar Gomezen konpainiak bere 30. urteurrena ospatzeko sortutako lana da. Gure garaiko martirrei eskinitako lana. Eta ikusi egin beharko dugu zein diren martirroiek edo nor izan daiteken martir. La prodigiosa zapatera Nafarroan ibiliko da asteburuan zehar, Tafaiako kulturgunean gaur 8:00, Larunbatean Zangotzako Karmengo auditoriumean 7:30 eta igandean berriz Ribaforadako kulturetxean, beraz, asteburua kompleto egingo dute gure inguruan. Algarabia lana berriz, Nafarroako museoan eskiniko da 7:30 gaur, musika, dantza eta poesia duen lan hau, eta Lucia Lakarraren azken lanaren aurre estreinaldia izango da gaur, Arriagan Bilbon atxaldeko 7:30 eta larunbat eta igandean 7:00. Amaur indarra. Oian antzerkiaren mundu eguna, baina dantza asko programatuta ere. Bai, egia esan aipatzen genuenez, martxo inguruan eta programazioa hunditu bezala iten zala. Ez dakit, igual uda ja laizter etorrikoa eta gutxitu iten dalako. Auskalo, ia bete potenta izaten da martxoa bai. Gaurko proposamenak hauek, baina bihar eta etzirako, alegian larun bat eta iganderako ere, batzuk badaude, batzuk aipatu ditu dagoeneko Oianak, lana gaur estrenatu eta
gaur egon eta bihar eta etzire badago, aurreratzen dizuegulako, baina oian larun batera begira ere, proposamen ugari. Bai, egia da asko ere ez ditu dugu dala topatu, baina hementxe daude proposamenetako batzuk. Ni Antion Telleria izango da Victoria Eugenian 6etan eta 9etan 2 emanaldi eskainiko ditu. Pinpilin pausa horiak lana berriz, azkaineko labertxegi gelan eskainiko du Mairu konpainiak atxaldeko 7etan. Artea lana, txalo produkzioakena, Lasarteko Manuel Lekuonan eskainiko da 7:30, eta Heriotzak Eduardo Dou izena, Hendaiako Borderline fabrikan izango dugu 7etan. Eta aipatzen ari geren bezala, Zuberako maskaradak herriz herri astebururo, eta asteburu honetan Alozen izango dira. Eta iganderako gutxi batzuk ere bai? Bai, antzerki aldetik 7 urte proposamena, enpresa mundura, eramango gaituen lan hau, Hondarribiko itxasetxe auditoriumean eskainiko da 7etan, eta dantza pieza ezberdinak elkartuta, ustu edo antzerkiare bai, ustu eta dada ulala, Gasteizko Baratzaretoan 7etan, lehenengoa Aitzolira hola hemen izan genuen bere garaian, lan honi buruz ere hitz egin zigun, dantzaren arlotik eta antzerki kutsuare baduena, eta bigarrena berriz Lesbo Bobe konpainiaren lana. Bueno, orain izan gara, Josune Belez de Mendizabalekin, aipatu duguan ege bara, hauek ere gurean izandakoak ditugu, eta igandean, Gasteizko Baratzaretoan izango dira. Entzuleok, hauesek, arte eszenikoi dagokienez, datozen egun hauetarako dituzuen proposamenetako batzuk, edo behintzat gehientsuenak, euskeraz egiten direnek behintzat. Eta entzuleok 11:02 minutu ditugun honetan, bagoaz azken ordukoaren bila estudio zentraletara, ez Bilboko estudiotara, Itxaso Leon lankidea, antxe dugu eta Itxaso egunon. Kaixo egunon, azken ordu honetan jakin dugu 59 urteko emakume bat hil zela ostegunetan sestaon, su txiki erabiltzen ari zela erredura oso larriekin zauritu baitzen. Lakuako segurtasun sailak Europa Presi jakinarazi dionez gaueko 10:20 gutxi aldera jaso zuten Iberia kaleko etxebizitza batean gertatutako istripu horren berri. Barruan erredura oso larriak jasan zituen emakume bat aurkitu zuten eta berehala Barakaldoko gurutzetako ospitalera eraman zuten eta bertan hil zen. Eta bestalde tartetxo hau aprobetxatuko dugu entzulei gogora ekartzeko. Udako ordutegia larun batetik iganderako goizaldean hasiko dela Euskal Herrian, ordulariak ordubietan 3 aurreratuko direnean. Aldaketa hori aspaldidanik dago zalantzan, baina Europako batzordeak automatikoki berritu du 2030 arte. Horrek ez du eragozten erkidegoko akordio batek egutegi hori aldatzea, baina etorkizuneko erabakien zain, Europar Batasunaren egunkari ofizialak komunikazio bat argitaratu zuen martxoaren 18an, datozen 5 urteetarako udako ordutegiaren datak zehazten dituena. Beti ere, martxoko azken igandea erreferentzia gisa hartuta. Time Use Initiative erakundeko zuzendari orde Ariadna Guelek, EFE agentziari azaldu dionez, 2026 hau justu data ona zen berrikusteko 5 urteko aldia amaitzen delako, eta alere automatikoki berritzeak ez du esan nahi Europako ordu aldaketarekin amaitzeko erabakia hartzen badu, gero atzera bota daitekenik. Oraingoz herritarrek igandetik aurrera nabarituko dutena da eguna beranduago argitu eta ilunduko dela, ordulariak ordubete aurreratuko baitira eta ohiko ordutegiei eutsiz gero, larun batean ordubete gutxiago lo egingo dugu. Udaberriko ekinoziotik martxoako 2an argi eta iluntasun orduak berdinak izan ziren egunean, egunen iraupena handitu zoa eta ekainaren 21ean iritsiko da gorenera udako solstizioaren datan. Egun horrek 15 ordu eta 4 minutuko argia izango du. Ordutegi berria urriaren 25 arte egongo da indarrean. Eta besterik ez hauek bakarrik aipatuko ditugu momentuz, baina 12etatik aurrera itzuliko gara informazioarekin. Eskerrik asko Itxaso Leon, aurrera egingo dugu entzuleok hementxe bigarren kafean. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Kirolak poza ekarri ohi du maiz.
baina gaztitik ere badu. Kirolarian, denak hartzen ditugu egunero. Astelenetik ostiralera, arratsaldeko 3:00 aurrera, Jon Garateren eskutik, Kirolaria. Naiz irratia. Gaur egun, sare sozialen bitartez, gure eskura dugu bila gabiltzan hori. Naiz irratian ere, aukera hori eskaintzen dizugu. Jarrai gaitzazu Facebook, Twitter eta podcast plataformetan. Musika, kultura, kirolak, informazioa eta askoz ere gehiago topa dezakezu gureetan. Jarraitu gure Twitterreko kontua eta sakatu Facebookeko orrialdean agertzen zaizun atsegin dut botoia. Naiz irratia, sare sozialetan. Zara konturatzen, iaia, noiz datorren aldaketa, bateria batetik, organiko gotik, elektronikora pasatzen dira. Eguerditan irekitzen dugu musikariako mikrofonoa. Euskal musika eszenaren berritasunak ardatz. Kaixo, Fermin. Opa, kaixo. Aritzartola, Gabon. Kaixo, Gabon. Bide Hernando Muñoz, Inigo Etxarresistiaga. Gabon. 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 Aurkezpen berezirik ez du behar, baina aurkeztuko dugu Ruper Ordorika. Hemen daukagu gurekin. Gabon, Ruper, zer moduz? Ondo, eskerrik asko. Josune Arakistain, eguerdion. Kaixo, eguerdion. Zer moduz zaude? Osondo, bai. Egualdi honekin, eta kantu berri ateratzen, eta... Bai, ez da. Bai, zera ondo. Anari Alberdi Santesteban, Azkoitiarra, eta hemen daukaguna. Kaixo, Anari, zer moduz? Kaixo, ondo. Eta gauero, 10:00 aurrera, musikarien lanei behar duten tartea eskaintzen diegu. Musikaria, egunero, eguerdiko 12 eta 4 eta gaueko 10:00. Naiz irratia. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Bizitzan zerbait ekin duzu, neurtu alduzu. Bide horretan zenbat lagun egin dituzu. Zure ondoan egon dena hautsi zarenean. Zuk bueltan ezer, soberani zer hautsata area. Pantaien garai honetan, inoiz baino gehiago aldarrikatu eta sostengatu behar ditugu zuzeneko ekitaldiak. Are gehiago, euskaraz eta antzerkiaz ari garenean. Honek eta arte eszenikoek gizartea eraldatzeko duten boterea hainbatetan aipatu dugu saioan, eta gaur antzerkiaren nazioarteko eguna izanik, ezin aldarrikapen hau egin gabe pasa. Norberak bere kulpa kudea bezala. 1962tik, Antzerkiaren Nazioarteko Institutuaren ekimenez, Antzerkiaren Nazioarteko eguna ospatzen dugu. Ordutik, martxoaren 27an, antzinako arte horren garrantzia gogorarazten diogu gizarteari. Antzerkia, haitzuloetan istorioak kontatzen zirenetik existitzen da, eta askotan krisian dagoela esan arren, bizirik eta tinko dirau, eta ziur, halaxe jarraituko duela. Zaitut ez dizut, ezer zor nahi, eman nahi dizut baina ez dut ezer zor. Egun honetarako espreski urtero, arte eszenikoekin lotutako pertsona batek mezu bat sortzen du. Eta aurten, William Dafoe aktoreak idatzi du. Askok, zineman egindako pertsonaiengatik ezagutzen dugu, baina antzerkian duen ibilbidea luze bezain oparoa da. Eta mezuan, antzerkian pasatako bere lehen urtez hitz egiten hasten da. Ondoren, honakoak aipatzen ditu besteak beste. Gizartean eta politikan antzerkia inoiz baino beharrezkoagoa da geure burua eta mundua ulertzeko. Pantaila eta teknologia nagusi diren gizarte honetan horri ere erreferentzia egin dio. Gelan dagoen elefantea, teknologia berriak eta sare sozialak dira. Konektatzeko promesa egiten dute, baina sarritan pertsonak sakabanatuta eta isolatu egiten dituzte. Internetek galderak sor ditzake,
baina oso gutxitan harrapatzen du antzerkiak sortzen duen lilura. Arreta, parte hartzea eta une berean bildutako komunitate baten indarra. Aktore bati antzerkiaren berezitasunak aipatzeko esatean, ikuslegoarekin dagoen harremana aipatzea oso ohikoa izaten da. Eta hoiek ere ez ditu Williamek ahaztu mezuan. Ikusleak gutxi izan arren, lekuko gisa funtsezkoak direla antzerkiari zentzua eta bizitza emateko. Eta Williamek aurtengo mezuan dioen bezala, antzerkiaren indarrean sinesten jarraitzen dugu, gero eta zatituagoa, kontrolatuagoa eta bortitzagoa dirudien mundu honetan, gure erronka da antzerkia ez bihurtzea distrakziora bideratutako entretenimendu huts, ez da tradizioa gordetzen dituen egitura zurrun ere. Aitzitik bere gaitasuna indartu behar dugu, pertsonak, komunitateak eta kulturak konektatzeko, eta batez ere norantz goazen galdetzeko. Nik bat egiten dut Williamek dionarekin, eta saiatuko gara horretan ere gure aletxoa jartzen. Esan bezala mundu osoan zehar, hainbat ekitaldi antolatzen dira gaurko egunez, antzerkiaren inguruan, eta jakina, etxean ere, izaten ditugu horrelakoak. Euskarazko antzerkigintzari ekarpen handia egiten dio horietako batek. Donostia antzerki sariak. Mende laurdena ospatu zuen iaz sari honek. 2000 urtean sortu baitzen euskarazko antzerki profesionala sustatu eta zabaltzeko helburuarekin Donostiako udaleko euskara zerbitzu eta Donostia kulturaren eskutik. Horren jakin gabe hortzi mundak gure aurrean minutuak ez du segundurik galtzen iesean gabiltzanean denborak ez baitu egonik barkatzen azkenean minutuak ez du segundurik galtzen iesean gabiltzanean denborak ez baitu egonik barkatzen azkenean Bazterretan gordetzen dira koloretako etxea atzeko leiotik galduz la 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 behin hartutako bidea minutuak ez du segundurik galtzen iesean gabiltzanean denborak ez baitu egonik barkatzen azkenean minutuak ez du segundurik galtzen iesean gabiltzanean denborak ez baitu egonik barkatzen azkenean Zimuda gura aurrean Hortzi muga gura aurrean minutuak ez du segundurik galtzen iesean gabiltzanean denborak ez baitu egonik barkatzen azkenean Urtean zehar, Donostian euskaraz eskainitako lan profesionalen artean aukeratzen du epaimaiak. Eta lehen edizioan, Tantxaka konpainiaren Ozeanoko pianista lana saritu zenetik, beste 24 lanek eskuratu dute sari hau. Azkena iaz, Zorretan lanak eskuratu zuelarik. Inoitzetzain niri antzerkiaren nazioarteko egunean, hemen saioan egotea suertatu, eta aurtengoan iritsi da eguna. Beraz, sari honen atzean lanean dabilen arduradunetako batekin hitz egingo dugu jarraian. Euskara zerbitzuko, Ales Aisarekin. Egunon, Ales. Kaixo, egunon. Zer moduz, eskerrik asko, bileratik atera zaitugu ez, momentutxe hontan, baina mi esker, guretzako tartetxo bat hartzeagatik. Hasieratik hasi nahiko nuke, ze momentutan edo nola sortu zenuten sari hau, ze behar edo zer ikusi zenuten garai hartan duela, 26 urte dagoeneko? Bai, ondo esaten duzuen zela, 26 urte dira, ez? Batze behar, badira.
kontuatu ginen Donostia beti izan da euskarazko antzerkigintzaren leku bat aintzindari izan zen, ja 19. mendetik hasita, eta hor lore jokoetan, eta badaude persona oso importanteak, Marcelino Soroa, edo Baroja, edo Altzaga, eta horiek ja Donostian euskarazko antzerkia egiten zuten, eta ikusi genuen urtekin, 20. mende bukaran, egia esan, antzeslan gutxi zeudera, egiten zien euskararen egunean, Santa Tomas egunetan, daula baino gutxi zeola, ez? Eta hor nire baki genuen, sari hau sortzea bi helburukin, batetik, konpainiei profesionalei helduei begira inaiz beti, zeumentzako antzeslanak zeuden baino, konpainia profesionalek helduei begira eskaintzen zituzten antzeslanak taularatzea zan asmoa, eta orduan hor, programazioa egonkortzea izan zen helburua, eta horretarako sortu genuen sari bat. Saria izan ziteken pixkat amua, ez? Eta kontutan hartu behar du, urte hartan, 6 antzeslan eman ziala Donostian, orduan, beira zeko puruta ginen, 25-26 urte eta gero, aurten adibidez, 2025an, barkatu, iaz, 27 antzeslan ematera iritsi dara, ez? Izan da nolabait, hasiera hartan behar bat ikusten zan, ze Donostian antzerkiak bat izan zuen indarra, eta lehen esan dudan bezala, historikoki leku plaza importantea zan, eta hori izan zan pixka eta abia puntua, ez? Zuk aipatu duzu 2025an 27 antzeslan, eskaini zirela, eta aurrekoan Kerman Orbegozo zinegotziak aipatu zuen euskarazko antzerkia egonkortu egin dela, eta datu horiek eman zituen 27 antzeslan, 14.423 ikusle, eskaini diren 57 emanalditan, eta gutxi gora bera horrek emanaldiko 453 ikusle edo ematen dituela. Zuek ere ikusten duzu euskarazko antzerkia egonkortu dela irian, edo nola ikusten duzue? Azkenian, lehen esan dakoa, hori izan da prozesu bat, 2000 urtean izan baldin mazian 6 antzeslan, lehen da biziko 10 urteetan 6-10 antzeslan ematen genituen, zer ematen dugu, beti ekartzen duguna da, konpainiak ez dugu esango dana, baina ia dana, konpainik profesionalik eskaintzen dutena, ekarri iten da, orduan, zerikusia dauka ere, konpainien egoera zein dan, produzio maila ere zenbatekoa dan, baina hori ikusi da ere, Donostian, esango nuke, programazio egonkortu dan bezala, konpainiak ere egonkortu indiala, profesionalizatu egin diala, egonkortu egin diala, eta guzti horrek ekarri du, Donostian behintzat, bai neguko denboraldian, zehazira batean udaran etzan programatzen, baina gero bai, eta urte osoan zehar ekarri duna da, Donostian antzerki programazioa egonkortzea, ez? Eta programazioarekin batera, noski, ohitura ere bihurtzea, ez? Azkenean, pixkanaka, zukor ondo eman dituzun datuak, ez? Uste izan ziala, 14.000 bat ikusle, ez? Claro, ikusleak ere erantzun behar dute programazio horri, ez? Eta nik uste lortu ditugula bi gauzak, ez? Konpainia jakitea Donostin badaukatela lekua beraien lanak emateko, eta eraberean, publikoa ere egotea zai, eta publikoa ere jutea antzeslan horiek ikustea, ez? Bide luzea izan da, baina nik uste emankorra izan dela, eta horretik Kermanek aipatzen zuen prentsa horrekoan, helburua esan dezakegu lortu dugula, ez? Bide honek ja lortu dugula, Donostian euskarazko antzerki profesionala eta alduentzat eskaintzen dana leku eukitzea, eta gainera harrera ona eukitzea. Eta aurrera begira, baduzue beste erronkarik buruan, edo orain bezala honekin jarraitzea da helburua? Nik uste, batetik helburua bada honekin jarraitzea eta euskarazko antzerkiak lekua eukitzea, eta ez da kasualidadea nazioarteko antzerkiaren egunean euskarazko lan batek eukitzea protagonismoa, baina nik uste, badaudela beste lanildo batzuk, ez? Sorkuntzari lotuta, poltsiko sorkuntza olako deialdiak egiten ditugu. Hortik badaude lanildo batzuk, baina nik esango nuke nagusia guri dagokionez, euskera zerbitzuari dagokionez, Donostia antzerki sariari indarra ematen eta oskoa ematen jarraitzea dela, ez? Eta noski, gero eta jende gehiago ekartzea, eta nolabait hori, fenomen hori bizi egotea, konpainientzat, jende asko etortzen baldin bada, konpainientzat errentagarria da, eta noski konpainientzat importantea da ere dirua irabaztea, bolo gehiago ateratzea. Nik uste gure aldetik behintzat
lan hori egin dugula eta jarraituko dugula egiten, eta bueno, hori behintzat izango da gure helburu nagusia, ez? Aurreko aipatzen ari ginez Donostiako egoera da batez ere, baina uste duzu honek lagundu egiten diela adibidez edo agian hitz egin duzue ondoren konpainiekin, irabazleekin edo bestelakoekin inguruko herrietara edo hirietara edo Euskal Herrira zabaltzen eta beraien lanak pixka bat eskaintzen edo ze gabez ikusten dituzu edo zer esaten dizuete konpainietako kideek eta? Hombre, egia da, nik uste, konpainetik konpainera realidadea ezberdina dela. Egia da, batzuk, bueno, euskera zaritza, pues, bai, badauka bere zama, eta ez da erresa askotan boloak lortzea hirietan zehar. Batzuk apostu egin dute gutxinekoa dira euskeraz bakarrik sortzeko, eta horiek, bueno, arrisku gehiago hartzen dute, beste atzuk euskeraz eta gaztelaniaz egiten dute. Egoera, nik uste ez dela, beraiek esan duzueki, baino gehiago, egoera zaila dela, nola bai, konpainientzat, baina, bueno, guri dagokigunez, balen esan dagoan nik uste saiatzen garela euskerazko antzerkigintzari erreferentzialtasun bat ematea Donostian, eta programatzaileak ingurukoak etortzea, eta nik uste etortzen direla Donostira ikustera zer dagoen, eta horrek ematen dula ere, bueno, lan bat ere ematen dugu, nik izango nuke, badagoela hemen feria egiten da, baina nik izango nuke, badala ere Donostiako antzerkizaria de feria bat, urte osoan hemen eskaintzen direlako berrikuntzak normalian, ez dira beti hemen estrenatzen, baina bai lehendabiziko aldiz Donostien eskaintzen diren obrak dira gero saria jaso dezaketenak edo epaitzen direnak, eta alde horretatik izango nuke bagarela pixka bat, ispilu bat edo erakus leio bat, hobesan da, beste herrietako programatzaileentzat ere, eta nik uste funtzio hori ere badaukagula, eta esaztu Donostiara ere badatorrela ere publiko bat, Donostialdetik, ez bakarrik Donostiarrak, eta bueno, badaukala ere hor atrakzio zera bat, indar bat, ez? Aipatzen zenuen deferia eta nik hemen askotan deferiako programazioa aipatzen dudanean esaten dute euskarazko antzezlan gutxi egoten dira deferiaren barruan bertan, baina zuk aipatzen zenuen bezala, Donostian ez, eskaintzen dituzuen hauek ere deferia moduko bat egiten ari dira, edo beraz eskertzen da. Hortzuek egotea, eskerrik asko, Alex, bakizu zer egin behar dugun oraintxe, konektatuko dugu Victoria Eugenian dabiltza, gaur atxaldean bertan 7:00 emango da, Donostian antzerki saria, eta eskainiko digute tartetxo bat, aurten saria irabazi dutenek, baina azken galderatxoa 2026ko uzta martxoan gaude, baina dagoeneko uzta politia izaten ari da antzerki aldetik, Donostian? Egia esan, bai, ez dakate kopurak aurrean, baina desente lan eskaini dira Donostian, eta itxura politia dut, bera, anedota baten esan duzu, azkar. Epaimaiki da badauzkagu, urtean zehar puten direnak zera antzerlan horiek ikustea, tartean publikoko ordezkaria direnak, eta garai batian errexazan, esan dizudana, 6-10 lan zian, baina gaur egun 24 lan dira, eta askotan oporretan daude, ez dakin nun daude, lan bat eskaintzen die, antzerlan guztiek ikustea, eta horrek esan nahi du badagoela produkzioa. Ze ondo, jarrai dezala horrela, ez da, usta potilila izan daitela dadila aurten, baina datozen urteetan, ere bai. Mila esker, Alex, gurekin, tartetxo hau hartzeagatik, eta izango dugu aukera beste batean ere bat egitekoa. Ondo eskerrik asko zuei. Bai, aio. Eta segituan entzuleok, beste protagonista bat izango dugu, baina antzerkiari lotuta jarraituko dugu Donosti antzerki saria 2026 honen baitan. Una historia amaieratik hasi azaletik zurera egia egiatik zurera izkiak
topatu dut adorela ezer ezberdin hasteko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Eta esan dugu, aurtengo sarituekin ere hitz egingo dugula eta oraintxe hitz egingo dugu beraiekin. Egia da, beraien lan berria noiz iritsiko zain geundela asko, eta azkenean, oholtzara itzuli ziren, eta nola itzuli ziren gainera, itzulera lana izango da, aurten 26. Donostia Antzerki saria jasoko duen lana, eta gurekin dugu hemen Victoria Eugeniatik, Urko Redondo. Egunon, Urko? Kaixo, egunon. Bueno, lehenik eta behin zorionak, berriz ere, horrela aurrez aurre edo pertsonan. Eta nola zaudete, imaginatzen dugu pozik egongo zaretela, baina oraintxe hortxe, prestaketetan ari zarete, ez da? Bai, mila esker, eta ezen bezala, oso pozik, hori bada, zarion jasotzea, eta, bueno, Victoria Eugenian lana eman ahal izatea baita ere, gozada bat egia zan. Eta ondo, bueno, egun honen zai ere bagaunden, ospakizun bat bada bere zantzez lana, bueno, gaur eta gehiago, lagun eta familia, eta, bueno, jende asko urritzen delako nera, baita ere egun honetan, eta urduri pixka bat, esateko, baina pozik, oso pozik. Aipatu dugu, hitz egin dugu Donostiako Euskara Zerbitzuko Alesa Isarekin, eta aipatu dugu pixkate epaimailan, badagoela, ez, jende ezberdina. Gremioko jendea goten da, kritikariren bat, aktoreren bat, publikoko jendeak ere parte hartzen du, epaimaila osatzeko, eta aurtengoan, hau esan dute, besteak beste, zuen lanari buruz, oso laburtua, baina aipatu dute, bisualki oso lan erakargarria dela, objektu eta bideon erabilera oso originala duzuela, abesti eta musika ere oso landuak direla, publikoarekin konexio handia lortzen duzuela, euskal sortzaileek bizi duten errealitate bat ere islatzen duzuela, diru laguntzen ingurukoak, antzerki konpainia baten krisia, sormena, aurrera egiteko zailtasunak, aktore eta zuzendaritzaren lana bikaina dela, eta euskararen kalitatea oso egokia dela. Beraz, ikusten duzu, arlo ezberdinen inguruan, 10rekoa daukazue? Bazen ekiten gutxi gora bera zer esaten zuten? Zertxo bai, prentxorrekoa eman genunean zertxo bai entzun nun, baina, bueno, hain nola labur bilduta ondo esana, ez egia. Bai, bueno, nota bat ematen du. Bai, oso ona ematen du. Ta konta iguzu pixka bat, Urko, nola izan zen itzulera sortzea, ze itzuli egin zineten ez, nik esaten nuen aspaldi edo bageundela ez, Deiabu konpainiaren zuen beste lan baten zai edo gogotxu, jasotzeko nik uste dut ikuslegoan ere nabaritu zela hori, eta nola izan zen lan honen sorkuntza prozesua? Bueno, lan honen sorkuntza, izan zen pixka bat, baita ere, gogoa, azteko holtzarako beste lan bat egiteko, baina, egia da, genera mala, batez ere helduentzako lanik egin gabe, eta baita aurrentzako, nahiz 2017 egin genuen lan bat, holtzarako lanik egin gabe urte desiente genera man, egin ditugu beste modu batoko lan batzuk, esperientzia batzuk, site espezifik, eta, audiogia moduko gauzak, eta, baina bai, holtzarako lana genuen hor pixka bat pendiente, berriz hartzea, eta, otu ziteigun, nahi genula hiruak berriz ere elkarrekin egon, holtzan, eta, okurritu ziteigun horren inguruan ere, nahi genula lan egin, batez ere konpainiari buruz, edo sormen prozesuei buruz hitz egitea, edo antzerkia, publikoarekin aurkitzearen inguruan. Hortik abiatu ginen, eta garbi ikusi genuen hasieratik bideoarekin lan egin nahi genuela, edo nahi genuela praktikan jarri, nahi pixka bat probatu genuen gauzatxo hori, eta baina sako june genuela horrekin, orduan, David Aguilarrei galdetu genion, bideoarekin lana egiten duen lankidea, laguna, eta baietze zantzigun, eta horazi ginen ja, David sartuta guztiz konpainiaren lanean, prozesu osoan zehar, bideoa eta antzerkiaren arteko uztarketa hori, nola egiten zen investigatzen, ez? Ikertzen, probatzen gauzak, irudiak, landu,
bueno, eta hortik hasi ginen poliki-poliki ikusten, bueno, bazuela road movie moduko bat izateko gogoa, antzerlanak, entzumen handia, antzerlanak zer nahi ote zuen, hori, ez dakit, inkonsiente edo intuizioi jarraitu, zer atera nahi du hemen, eta hor hasi ginen, pixkat abentura hontan murgiltzen, eta alaxe hasi ginen, jolasetik eta jolasean bukatzeko beti, ez? Orduan, bueno, hori da gure egiteko modu bat, jolastea, ondo pasatzea eta gure buruak harritzen jutea bidean, ez? Aurkitzen ditugun gauzatxoekin. Ze politia esaten duzuna, eta nik uste dut lortzen duzuela, ez? Eta epaimaiak esan bezala publikoarekin konexio handia lortu zenuten, edo nik horrela sentitu nuen behintzat bertan nengoela. Ez dakit badakizuen, aurten esan dugu, 25 lan eskaini zirela, iaz, 2025ko uzta horretan, zuen lana izan zen, uzta horretako lehenengoa, urtarrilaren 25ean eskaini zenuten. Ez dakit epaimaia zuzenean argi ikusi zuen, baina agian beste taldei zail jarri zenieten ja lana. Hasieratik, ez da? Bai, egia da gero bat zela urte guztia aurretik, eta, bueno, guri ere pentsatu izan genulako, urten Donosti saria pixkatu urrun geldituko gea, urtarrilan egin genuen Donostin, egia zen estrenatu ere hortxe bertan estrenatu genuen, orduantxe, eta baina bueno, nik uste dut gustatu zela eta esaten dezuna, ez publikoarekin ere hasieratik bagenuen gogori, ez nolabait itzulera ere ez izatea autofikzioan moduko lan bada, o genero hortan murgiltzen dena, baina bueno, ez genuen inolaz ere guri buruz izatea nahi, ez hori aitzaki bat azkenean. Eta nik ulertzen dut badela nolabaiteko itzulera bat baita ere publikoari egiten diaguna, ez? Hor egoteagatik eta bueno, beraiei ere fokoa jartzea eta orduan nahi genuen horrelako, bueno, jolas nahiko kontinua izatea, ez? Antzerlanean publikoarekin, hartuan manori agerian jartzea eta bidaiaren parte ere izatea nolabait publikoa. Bai, road movie horretan ere barneratzen duzu, ez da? Igual publikoa, bai. Bai. Esan dugu sari ekonomiko bat badago, Nora Pildarte Garonaren margolan bat ere jasoko duzu, eta berriz ere gaur, Victoria Eugenian 7:00 ez, antzesteko eta holtza gainean egoteko aukera. Aurrera begira ere, sari honek ematen du beste bultzada moduko bat, edo bada beste egia da urte hasieran hemen egina, segurazki emanaldi asko egin dituzuela dagoeneko, ez dakit nola duzuen lan honen bira, edota beste proiekturen bat ere hor tartean baduzuen dagoeneko? Bueno, egia zen, holtzarako proiekturik ez daukago oraingoz, nahiko otxo gabiltza honi aurreiten, baitu beste motako proiektu batzuk, zorionez, guztiz betetzen gaituztenak, ez dienak holtzakoak, eta hor gabiltza, egia zen, gaurko eguna pasatzen den bezain pronto eta opor txiki batzun ondoren, buru belarri jarri behar duguna, burua beste gauza batzutan. Baina esan desun bezala, egin ditugu 30 piko emanalditeik gora, eta bueno, horrekin ja hori bai dela saririk potoloena, ez? Antzeslan batentzat edo konpainia batentzat, bere lanak indarra osatu eta benetako izaera hartu dezan emanaldiak egin behar dira. Ez da gauza bat estrenatzea eta ja sortua da, ez? Publikoarekin batera sortzen da antzerkia, ematen da. Eta orduan, gu egia esan, ez dakit bultzada izango den, egia da gu ja Euskal Herrian egin ditugun emanaldiekin eta oraingoz badauzkagunekin ere, urrengo udazkeneako ere badauzkagu baten bat lotuta, udara bitarte ere badauzkagu Bizkairu uste dut, eta gu oso pozik gaude, pentsatzen dut baten bat gehiago aterako dela, gustatuko litzaiguke gaztentzako ere eskolar moduan ere lanak ere uste dut badaukala zerbait ukitzen dituna baita ere, mugiaraziko ditunak, gazteak, oso ondo funtzionatzen durako. Eta egia zen oso pozik baita ere, bueno, oiko zirkuitotik ere pixka bat karriletik ateratzen, ez eta lagundu digula lan honek, ez? Ez dakit, nonbait ikutu ditu ari batzuk, atentzia deitu diola ere beste modotako, bueno, programatzaile eta publikoari, ez? Eta, bueno, gu oso pozik, alde hortatik, beti gozada badelako, ez? Pixka bat ere zure karril hortatik mugitu eta beste eremu batzuk
aurkitu eta deskubritzen gutea, bidean. Orduan, gu oso pozik gaude, egia esan egin dugun birarekin, eta atorkigunarekin, antzerlanarekin. Ze ondo, ikusleak ere pozik, nik uste dut nik lehen pertsonan hitz egiten dut nik gaztezenan ikusi nuen eta asko gozatu nuen. Eta esan dugu gaur 7:30 sarrerak ez dakit nola dauden, baina aipatu du Urkok, emanaldi gehiago izango dituztela, udara bitarte eta baita udazkenean ere, beraz utzingo zaitugu, baino utziko zaitugu eta teaserra entzungo dute eta ikusten dutenek, edo irudibidez jartzen gaituztenek ikus dezakete, eta zuri bazer esan, eskerrik asko tartetxo hau hartzeagatik, ze badakit hor Victoria Eugenian justu korrika zabiltzatela, zorionak benetan egindako lanagatik, jasotako sariagatik, eta batez ere gozatu gaur pila, gaina olako egun berezi bat politia izango da, beraz kakapila eta gozatu. Mila esker zei arretagatik, eta, bueno, zabaltzagatik, ikuskizunaren berri. Kakapila Urko arratsalderako eta gozatu. Eskerrik asko, mila esker. Eskerrik asko, Urko Redondo agurtu berri dugu entzuleok, baina hautxe, erakusteko duguna. Zaila da azaltzen, baina paisaiek batzutan gugan zerbait esnatzen dute. Bueno, la estatorrenean bastante aguantatzen dit, baina dago ni entreiz oso da esan. Agertu zitzaigun dena, amets bat bezala, gertu genuen atzela, benetan zirudiena. Hoxe entzuleok itzuleraren teaserra, eta hemen ez daukagu sekreturik, mikroak irikita utzi ditugu, eta ari zinaten entzuten, ez dula daukadala, eta hortxe hainbestean aguantatzen dabilela, baina tira, gure urrengo kolaboratzaia segiton orkestuko dizuegu, nahi alkortarekin izango gara, urrengo minutuetan eguerdiko 12:00 bidean entzuleok. Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8:00 eman berriak, egunon daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8:00 dira. Ongi etorri Naiz irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko banerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer zarte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran, eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko dugu, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da, eta uste dut. Demora guztin ez du balio, kamionetan sartuta. Ilusio guztienak animatzen diteu korrika egitea. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu Naiz irratia zurekin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.
sexu eta ugalkortasun eskubideen inguruan hausnartu eta hitz egitera etorri da gaur gurera Naia Alkorta. Naia, egunon. Egunon. Jatorri desberdinak eta zauri berak umetokian. Martxoak zentzu handiago hartu du niretzat aurten. Nazioarteko sexu eta ugalkortasun eskubideetan erabat murgildurik egon naizelako azken asteetan. Oinarrizko giza eskubide hauek aitortzen ez diren bitartean, zauriak odola isurtzen jarraituko duela argi dago. Otsaia, Europan 20 milioi emakumeri abortu seguru eta irisgarrirako eskubidea bermatzeko konpromiso irmoaren berriarekin amaitu genuen hemen kontatu genuen eran. Konpromiso honek egiazko ekintzetan bihurtzen den unean behintzat, eskuin muturrak abortua mugatu edo debekatu duen Europar herrialdeetako emakumei, beste herrialde batera abortatzeko beharrezko bidaia eta gastu medikoak ordaintzeko aukera emango die. Hortaz, eskubide hori herrialde guztietan oinarrizko eskubidetzat jotzen ez den bitartean, emakume Europar ia guztiek bermaturik izango dute. Oinarrizko giza eskubideen barne kokatu behar dira sexu eta ugalkortasun eskubideak. Ezin badugu gure gorputzaren inguruan erabakirik hartu, edo ez balin badugu erabaki horiek hartu ahal izateko nahikoa baliabide edo ezagutzarik, bigarren mailako herritar bilakatzen baikara zuzenean. Nazioarteko ikuspegitik landu du sakon sexu eta ugalkortasun eskubideen gaia Aurralde Fundazioak aurreko astean Donostian buruturiko jardunaldietan. Guatemala, Peru, Afganistan, Kongoko Errepublika Demokratikoa, Ginea, Espainia eta Euskal Herriko emakume desberdinek osaturiko maietan nazioarteko ikuspegitik eta betaurreko more zorrotzak jarrita landu da eskubide hauek bermatzeko egiteko dugun bidea. Eta spoiler bat, jatorri desberdinak, intersekzionalitate desberdinak eta zauri berak umetokietan odoletan. Umetokietatik odolusten ari gara. Pat Oliver sexologo feministak egiturazko indarkerietan kokatu zuen fin arazoaren muina. Sistema patriarkala, kapitalismoa eta ordena kolonial imperialistaren baitan hain zuzen. Emakumeen gorputzaren desjabetzea helburu duten eta elkarrilikatzen diren 3 sistema dira. Triada, sakratua. Desjabetze hori kontrol moralean eta ezinezko arketipoetan oinarritzen da. 3 santu horren ondorio dira egiturazko oinarrizko indarkeriak. Erreproduktiboa, haurtxoen salerosketatik hasi eta obuloen ustezko donaziora, potentzia mundiala diren erreprodukzio kliniken mesedetan, osasun arlokoa, emakumeen gaixotasunen detekzio berantiarrarekin eta orain egun batzuk ezagutu dugun kasuaren antzekoekin, 8 aldiz medikura joan arren hilden 37 urteko emakumea kasu, estresa omen zen hil zuen garuneko tumorea. Ekonomikoa, ez soilik soldata arrakalaren bidez, debaldeko zaintzaren zamaguri ezarriz, eta baita bikote heteroetan ohikoa den indarkeria ekonomikoa kontrol tresna gisa, bereziki banaketa prozesuetan. Eta simbolikoa, emakumearen arketipo perfektua eraikitzen eta mantentzen duen iruditeri osoarekin. Unean uneko kanona sortuz. Orain, adibidez, lepo azpiko ezurduraren txalupa forma ikusten ez bazaizu, ez omen zara perfekzioa eskuratzeko gai izango. Egiturazko indarkeriak dira, ez bai dugu identifikatuko erasotzaile bakarra. Indarkeria hauek denek batera dihardute, etengabe itogarria den presioa sortuz. Egiturazko indarkerien adierazle garbia da Noelia. 2022an taldeko sexu erasoa jasan zuen eta trauma sakona sortu zion. Ondoren, bere buruaz beste egiten saiatu eta bizkarrezur muineko lesio larriak paraplegiko utzi zuen. Eutanasia eskaera egin eta bere aitaren aurkako legezko prozesu luzea bizi izan du aitaren helegitek duintasunez hiltzen uzten ez ziotelako. Aste honetan hilda, Estrasburgok arrazoia eman ostean 25 urterekin. Adinez nagusia izan arren, bere aitaren desirak gailendu zaizkio luzaroan indarkeria juridikoa eta familia barrukoa eraginez. Eta nola eragiten die honek sexu eta ugalkortasun eskubidei?
Umetokiak kontrolatzen dituenak demografia osoa kontrolatzeaz gain, emakumeak aire libreko kartzeletan izatera derrigortzen ditu. Hego Ameriketako zein Afrikako kideek zioten ez dagoela formaziorako, kontrasepziorako eta ordunaldiaren jarraipen egokirako baliabiderik eta osasun sistemara iristea, baita fisikoki ere, askorentzat oso zaila izateaz gain, bereziki indigenek eta tribuetako emakumeek jasotzen duten tratua izugarria dela. Indarkeria gineko obstetrikoa etengabea dela. 12 urtez azpiko neskatia haurdunen tasak izugarriak dira. Guztiak bortxatuak eta gehienak beraien familien baitan. Asko 10 urtez azpiko haurrak. Neskatia horiei abortua ukatzeak, heriotza arrisku altuan kokatzeaz gain, bizirik ateratzen direnak prekarietate izugarrizko bizitza batera lotzea dakar. Minuturo hiltzen da emakume bat haurdunaldiarekin lotutako zailtasunengatik munduan. No Woman No Cry dokumentalak gordin erakusten du errealitate hau munduan zehar. Afganistan da une honetan emakume haurdunen hilkortasun tasarik altuena duena. Bertako emakumeen 80,4ak depresioa du, 81ak antsietatea eta 49,8ak suizidio ideiak. Sexu indarkeria psikologikoa, derrigorturiko ezkontzak eta tratu txarra etengabeak dira emakume guztientzat han. Erdiak heriotza ideia izateak nahiko argia uzten digu. Noski, ezingo gara konparatu Afganistango eta Guatemalako emakumeekin, baina zauri berak ditugu. Intersekzionalitateak aldiz, desberdinak dira. Kristina Ubanik adierazi bezala, baina intersekzionalitateak ez ditugu gure identitatearen parte jo behar, aldatuz doazelako. Hildo beretik, Anita Itxaikotok, zaurgarri garela esateari utzi eta zaurituak garela azpimarratu zuen. Identitatean zaurgarri etiketa lotuz gero, aurrera egitea zailtzen delako, eta zaurgarritasuna estatikoa ez delako. Vulnerable argazkilaritza proiektu artistikoa Silvia Martek azpimarratu du, arteak jendartean iruditerian etengabeeko eragite potentziala daukala. Indarkeria obstetrikoa bizi izan duten emakumeen historia bildu eta erretratu bidez jasotzen du. Gasteizen izan zeniaz eta Laister erakusketa Donostiara ekartzea espero dugu. Sexu eta ugalkortasun eskubidez ari garenean, Guatemalan, Ginean edo Euskal Herrian oinarrizko osasunaz ari gara. Gure gorputza eta garapen prozesuen inguruko ezagutza izateaz, transmisioaz eta autoezagutzaz. Noiz begiratu zenion azkenekoz, zure aluari ispilu baten laguntzaz, inoiz egin baldin baduzu behintzat. Noiz ezagutzen duten eskatilek klitoria. Zergatik ari dira oraindik emakumeak orgasmoak antzezten. Eta zu? Zenbatero egiten dituzu sexu bidezko transmisioen gaixotasunen inguruko probak. Oinarrizko baliabide egokiak izateaz ere, ez gara ari. Normaltasunari iskin egiten dioten gauzak, garaiz detektatzeko eta tratatzeko baliabideez. Behar beste kontsulta, egin alizateaz eta indarkeria ginekobstetrikoaren beldurrik ez izateaz, kuleroak kendu aurretik ere. Plazerrerako eskubideaz ari gara. Gure sexualitatea libreki esploratu eta gozatzeaz. Desirak agindu dezan, baimentzeaz, eta autodefentsatik apur bat urrundu eta plazerretik bizi alizateaz. Horretarako, gizon ezain maiteok, arren, 2 pausotxo atzera orain. Sustatu ditzagun desiratik eta plazerretik harremantzeko bideak, eta ez dezagula beldurrek sentitu zuotako baten etxera goazenean edo kalean gabiltzanean. Eta batez ere, sexu eta ugalkortasun eskubidez ari garenean, erabakitzeko eskubideaz ari gara. Norekin eta nola harremandu. Amatasuna baita eskubide hauetan transversalki gurutzatzen den zeharlerro nagusia. Ezin badugu erabaki ama ez izatea, ezin dugu libreki erabaki ama izatea ere. Eta aitortu dezagun, behingoz eta ozen. Ama jendarte honetan izatea oso zaila den eguneroko maratoia dela. Erromantizatu gabe, izugarrizko marroi bat.
Eta erabaki alizatea soil-soilik bermatuko dugu formazioa, autoezagutza, plazerra eta harreman askeak emakume guztion eskuetan edo aluetan bermatzen ditugunean. Plazerretik bizitzea lortzea helburutzat hartuta. Bitartean, odolusten ari gara sistemaren mesedetan. Anemiarekin garrasiak ezbait dira inozenak eta sistemak itxu, mutu eta gor nahi gaituelako. Badakizu zein etzen etorri jaurdunaldietara? Gizonak. Eta larria da, gizonek sexu eta ugalkortasunan kontzientzia eta formaziorik ez badute jasotzen, alferrik izango dugulako bidea. Nahi Alkortalez gara, eskerrik asko. Zuei. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eren sugeren itzala, Santa Grazitikan, Zarra Kastelura, eta rigoraren auzolan ere. 5 minutu eguerdiko 12etarako entzuleok, Nahi Alkorta gurekin geratuko da. Konfirma dezazuen gai serio eta osnarketa gordin bezain beharrezkoetatik haratago,
beste gaietaz ere egon daitekela gurekin, eta tira, korrikaren kantu honekin azken minutu hauetan jarriko gara pixka bat korrikara begira. Ez dakiz iritzi daukazuen bideomemen inguruan. Erorikoen bideoiekin, ondo da gaizki? Ni oso pozik nago. Nere egun hauetako reality show gustokoena da, korrikako zuzenekoa. Eta gero TikToken sartzen naizenean eta ikusten dudanean, gainera zenbatuta daude. 39. erorikoa, 23. eta postu egiten naiz, ze badakit eta beste elkarrizketa batean entzun diot TikTokeko kontu horren jabeari larriak ez direnak igotzen dituela. Ja. Orduan beraz, barre egin dezakezu. Nik zalantza daukat. Larria ez du igotzen, baina zenbakia saltatu egiten da. Alegia, zuetan ere artean erortzen bada oiana larri zuzara 23 eta ni naiz 25. Ai, ba ez dakit. Uste dut gai garrantzitsua dela. Ze simbolikoki horrek bere garrantzia dauka. Hori ez dakit ala den sartu naiz orain zuzenekoa ikustera eta pentsatu dut, ze arraro dagoen korrikako furgoneta, eta da furgoneta da ambulantzia badabilela korrikakoen atzetik, ez dakit zerbait gertatu den edo besterik gabe errepidean topo egin duten, baina antxe korrikak atzetik ambulantzia du gaizu. Nahien beharrezko izango da. Baina erorikoi eta inogotzuko aipatzen zenituen gauza hauen inguruan, nik uste dut umore hori ere beharrezkoa dela, horrelako ekimen batean denak ezin du izan, unkigarri alekukoa, atarratzetik Bilbora, eske mezua da, barruan eta euskaldunak ea munduko honenak, ezin du denak horrela izan berdu pixka bat, amona eroi da, pixkatu behar da. Ai, amona gaixu, amona ez, jende gazte eroi da di, amona ez, funtuz. Inigo, denak, etxeko txikienak, etxeko helduenak, erorikoak ere... Korrika bezala, erorikoak ere denentzat dira. Inklusiboa. Nahi, alkortazu, korri egin duzu egun hauetan? Gutxi, ez nago korrika egiteko moduan. Ja, erortzeko igual gehiago zaude. Bai, eta bazen gure estrategia komunikatiboaren parte, zein botako zen lurrera eskola txikien festa ikuste din, baina, pankartatera genuen eta dena ondo. Beraz, bilatu zenuten alternatiba ez mingarri bat. Bai. Eta duina, nola bait. Gutxi gora, bera. Gauza dago hemen, ez dakigu korrika egiten. Esan didate pentsatzen ari direla, eskoletan eta tutorialak edo egitea, ze jendea bata bestearen gainean botatzen da, ez ditu errespetatzen. Hori ensaiatzen da. Aurrekin edo... Aur batzuk, eskola batzuek ensaiatzen dute. Esan diate hori, pentsatzen ez dakit, hitzaldiak eman behar direla, eta pentsatut baino. Alare uste dut, korrikan beste esparru batzutan bezalaxe, arazo nagusia gazte testosteronikoak direla. Sorpresa. Ara? Bai. Tenedorea sukaldean azaldu da. Epa! Bai, aurrekoan jabetu nintzen, arazoa hortxe daukagula. Nik badaukat bideo bat prest. Beti prest, bai, egia da. Eta zer iruditzen zaizue, orokorrean korrikan entzuten dugu, ez dakit nongo eskola txikiak erosi duela kilometroa. Edo... erdiaren erdia. Hori, kilometro baten erdiaren erdia, edo, baino, ez dakit, orain ikusten ari naiz, Ulma kooperatibak erosi duela, edo, Otxandioko udalak. Ez dakit ikusi duzuen, aurten familia asko eta kodari asko iruditu zaizki, ez dakit, Maritorena Inigoren kuadrilla, horrelakoak ere ikusi ditut. Eta despedidak, eta ezkontzak. Uste duzuen modan jartzen ari dela? Uste jartzen ari dela hori eukazina dela, ez gertatzen ari da. Kontatu zigun gure lankide berria den Noak, orain ez dut gogoan zeinek eta nola baino amonari edo aitonari oparitu ziotela kilometro bat. Bere lagunen batek, bai. Edo aitari edo amari, ez dakit. Familiako kide batik kilometro oparitu ziotela eta polita iruditu zitzen. Bai, opari polita. Bomboia baina osasuntxoa. Bai. Ez pasara erortzen. Eta bidean saietz pare bat eusten. Ikusi nuen bikote bat, ezkontzera doazela eta agertu ziren, txuriz jantzita berak, gizona trajez jantzita, eta oso polita iruditu zitzaidan. Ni naizela oso ñoña, horrelako... Urrengorako badak eguzar, oparitu. Entzuleok eguerdiuk almabiak ditugu eta gure esan behar dizuegu, baina tira informazioaren txanda izango da orain txementxe naiz irratian, eta gu astelenen izango gara ondo bidean behintzat bueltan zuekin kafe hartzeko.
Ni konturatzen ari naiz, goizeko 10:00 12:00 gero eta hots gutxiago daukadala, Pixkat maldan bera, Bueno, tita asteburu hortxe daukazu deskantzatzeko. Gaur kontzertua ez daukagunez, Hori da, ez? Ai, ama. Ai, gaixoa. Ja nire nuen jakin hobeto egiten. Oiana Maritorena datorren astean ez, aste santua daukagu, urrengor arte. Bai. Nahi alkortalez garai, nahi duzun arte. Oraindik imaruzu buelta senatuan izandako agerraldi historiko esango dugu horretaz hitz egiteko. Zirkoa. Goiuri Zeizarandia estrenen arte. Entzuleok bagoa zaindu asko aio. Horregatik jartze gaituen Keep calm and bigarren kafea.